Ohar bat dakar postari zintxo horrek karpetan. Monderleyenek idatzi dizu. Bera ez dela joango, bere semeak ere ez, baina oso importantea dela zu joatea. Europagatik, badakizu, maltxurren aurka. Nora? Oraindik ez dago argi. Agian Poloniako frontera, ziurrenik sakutik hartzera. Saku batean intzultzera, baina ohorez. Haien Patrikengatik dena manda. Kantu horrek zion bezala, ingelesez justitos egiten hoiek, mort por la Patrik. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri prozesu independentista gatazkatsu batek inportako ez liokeen podcast bakarrera. Zelan, Martin. Puru bat kezkatuta nago. Zergatik. Uste dudalako ez dugula gure hitza bete, aurreko saiotik ona. Ze hitz ez dugu bete. Goratzen duzun, esan genuela, gure mai honetan soinu bat falta zaigula, eta esan genuen mesedez, jarri komentariotan ze soinu nahi duzuen jartzea, eta zuk esan zenuen gainera ez dute komentatzen ja, eta arrazek puntu bat baduzu, baina egon ziren komentario batzuk, de hecho batek ditu bestak baino like gehiago orduan, gure irizpide guztiak bete zituen berez hemen jartzeko, eta zitugu jarri. Zen promesa faltsu bat, politikariek bezala egiten dituztena. Wow, horlago populismoa jarti duzu, ez? Podcastaren hasieran. Ez, pues, hasi gaitezke. Aurrekan komentatu nizun, apurrak eskatzen hauela, norbaitentzako zu izatea Belarri Jane. Norbaitek zu horrela ditzea, pentsatu duzu lehenago? Ez, baina orain jasuk esan duzu lagian jende hasiko da deitzen. Eskerrak ez duela podcast hau inork ikusten. Eta ni izan daiteke, Belarri Jana izan ziteken ez Belarri Jama, de Jamar, izan daiteke Belarri Jamartin. Orduan guztiontzako on daiteke. Esan duzu ziren, zaudela kezkatuta, pentsatzen nuen hasiko zinela esaten. ¿Por qué cojones no se acaba ya la puta guerra? ¿Por qué hostias no se acaba ya la puta guerra de Ucrania? Rusia siempre va por ella. Bueno, oraindik ez amaituta, de hecho, horretaz hitz egingo dugu. Tipo horre jarri zuen gerraren gaia mai gainean, inork ez zion kasu handerik egin, baina... Bera izan zen lehenengoa, bakarra. Podcast hau bezala dela bakarra, gauz askotan bera ere bakarra da. Bera izan zen bakarra konturatzen gorakada belikoaz, eta egin zuen abesti bat, eta denok hartu genuen txantxa bezala, baina batean daukagu Monderleyen, esaten kit batean juteko gordetzen atun latak eta linterna bat. Bai, eta poka broma. Tu prestatu duzu, kita. Bai. Bai? Bai. Zer sartu duzu? Sartu ditun dire top 3 abesti gogokoenak, lehen proman agertu direnak, entzuteko denbora guztian. Nirik eskatzen hauen zerbait da, Streamingan gehiagik konfiatzen dugu. Sateliteak erartzen direnean, nork ikiko du musika. Pues, vinilo dituzten frikiek, frikiak zentzu honean, eta gero oraindik musika deskargatzen duen jendea. Modernitoek. Modernitoek eta viejoek. Oso viejoek. Eta modernitoen urrengo fasea da iPodak edukitzea. Ez hain atzera, baizik eta apurra gertuago, baina... Ostra, Walmana... Da como de rapero, ez? Bai, apurra da bai. Lehenago CD, osea, reproduktorea goian eta gero Walmana. Zitzen dugu gerrari buruz, kapitulo honetan. Berriro ere da gai bat, apur bat, txantzarako zer gutxi... Bueno, zerbait atera ditekena, baina apur bat delikatua. Eta etxo da gai oso komplexu bat, ziurrenik ez garen azartuko gu azaltzera, zergatik sortzen diren gerrak edo zein den gaur momentu geopolitikoa, pues eskapatzen zaigulako nire gutxienez eta baita ere formatu honi. Baina baineko nuke hitz egin, gerra... Barkatu, eguk egingo dugu era oso harinean esango dugu. Gehiago jakiteko ezakit, noizbait konturatu zareten, baina horratzean, hori bakarrik da dakitenentzako, hori da. Uste ditugu arteka batzuk, hor dago arteka bat. Asmatzen duenak, jartzen duenak lehenengo iruzkinetan ze arteka den, oparituko diogu. Jarri zuen etxeko elbidea, eta joango gara. Eta jarri zen bat giltzurrun dituzuen, eta zerrutan dago zauten bakarrik etxean ere bai. Jartzen baduzu zure gurasoen kreditu txartela, eta etxeko hiru zenbakiak oparituko dizut Minecrafteko pase gratuito bat. Bueno, gerrari buruz hitz egingo du, hori da asmoa. Jarri delago toki guztietan, eta ez da gizu, baina nik kezkaz ikusten dut, gerraren inguruan ze iritzi ari den sortzen, edo ze normalizazio daiteken, horlako konflikto bat gertatu, eta aurretik gertatzen diren gauza guzti horiek ikusiko ditugunak, aurrekontuetara zama diru bideratzen den, herrialde barruetan ere ze kontrol garatzen den, dena delakoa. Nik hasi nahiko nuke... Baina, kezkagarria dela jendak eskatzen ez denean. Bai, hori da, bai. Eta horretaz hasi nahiko nuke. De hecho, aurreko kapituloan,
hau da 12garrena, aurrekoa zen 11garrena, COVID-ari buruz hitz egin genuen, eta eskapatu zitzaigun gauzetako bat zen, komentatzen egon ginen, agian beste kapitulo batzuetan, baina kezkagarria dela nola den hain egia, gaur egun bizitzen ditugula gure bizitzak, horlako distantzia konstante batetik errealitaterekiko, espektakuloaren ideia hori, zeinetan gertatzen zaizun guztia itxuraz besterik ez zaizun gertatzen, eta horlako gauza totxoak, COVID-a bezala, bai izan zirela horlako shock puntuak, nik uste dut gazte belaunaldiaren txako, de repente benetako zerbait gertatzen ari delako. Oda, zure bizitza ez da ikasi lan eta hil ez dakiz zer, baizik eta badaude kolokan jartzen zaituzten gauzak. Eta bada zerbait ere komentatzeko, COVID-arena etorri zela, shock momentu hori, eta ez dakiz zer, eta gero badoa. Eta ematen du guztiak jarraitzen duela aurrera, eta hor gelditzen dira COVID-aren hildakoak eta kaos guztia, eta aurrera goaz. Eta batean jartzen zaigu, erpegin parean, gerra baterako aukera. Ere, por cierto, opur bat, zinikoak izan gaitezkela, orain hitz egiten gerrari buruz, dakigunean, kapitalismoak eraiki duela mendebaldean bere bizi eredua, beste toki guztietan gerra konstante bat ezarriz, eta nola ez, herrialde guztietan klase borroka aurrera eramanez. Bai, eta kapitalismoaren finkapena bera ere sarraskiaren bitartez ematen da, eta indarkeriaren bitartez. Eta hasi nahiko genuke saio hau komentatzen egoera hori, zeinetan dena ikusten dugun, bai pantailatik izateagatik edo errealitatean, ematen du gure bizitzetan inoiz ez dela ezer gertatuko. Eta gertatzen den guztia nola baita horrekatuko dela eta nire bizitzak aurrera jarraituko duela. Bai, ematen du historiako liburuak itxita daudela ja, eta historiak ez duela aurrerapenik izango, eta guia gaudela horrelako nebulosa batean, non ez diren gertakari historikoak gertatzen. Eta inkontzientzia moduko horretan, deno daukaguna, eta nik uste dutela gure bizi momentu hori daukion zerbait gain estimulatuta gaudena, eta ez da osan du nola deskribatu, baina iragana bera ere, ematen du ipuin bat dela. Eta gertzen zaizkigunean hor, iraganeko prozesu ultra sarraskitsu eta zapalkuntza lasgarrienak, hor gelditzen dira, tarteka sensibilizatu zaitezke pelikula bat oso ona baldin bada, edo ez dakit nola esan, baina gero, azten zaigu hori errealitate bat izan zela, horren atzen zaudena zirela pertsonak, apur bat erraro gelditzen da, baina zu eta ni bezala, apur bat... Bai, balio etikoetako ikasgai baten. Bai, hori da. Baina horrela da. Bai. Eta nik uste dut egoera honen bi mutur direla kezkagarriak. Alde batetik inkontzientzia hori, zintzen diguna ulertzea hori erreala dela, erreala izaten jarraitzen duela, eta gero eta gertuago izango dugun errealitate bat dela. Inkontzientzia hori ere gertatzen da, orainean, filosofo asko Hegelek aipatzen zuen, eta horrela, gertakari historiko bat bizi duzunean ezinezkoa dela momentuan bertan ikustea horrek edukiko duen trascendentzia soziala, historikoa, eta ze aldaketa ekarriko dituen gizartearentzako. Hori beti gertatzen da, baina orain are gehiago. Hori da. Badakizu nork zekien hori oso ondo. Mourinhok. Mourinho entrenatzailea. Mourinhok sartu zion... Tito Vilanova-ari atxamarra begian. Ui, derrepente dakizu futbolaz. Ez que guztiak ezurra zer, orain arte. Ni mantendu naiz... Ez. Osea, Mourinho gauko bideo bat ez dakit ikusi duzun, eta hau ez da broma, Osea, begiratu dezakezue, jarri komentarietan linka. Esaten diote, temporada nahiko txarra egiten ari zara, ez alzara entrenatzaile txarra. Eta Mourinho esaten du, do you know any philosopher? Ezagutzen duzu filosoforen bat, ezagutzen duzu Hegel, adibidez, eta esaten dio periodistak ez. Hegelek esaten zu, gustatu zezuk ere esaten, Hegelek esaten duena da, the truth is in the whole. Egia dago osotasunean. Eta ondorioz, ni entrenatzaile ona nahi zen edo ez jakiteko, ezin duzu demoraldi bakarra begiratu. Mourinho. Mourinho, oso horreratua. Ez dut zela retrasatua, ez? Mourinho? Bai. Osa, ez du normala. Mourinho? Baina ez diote plan gilipollas, Ez dakit. Bai. Osa, zen pertsona txarra barkatu terminologiagatik. Vale. Ez hau de balioetikoetako klasetan. Nik, de hecho, ez dakit ezer. Bakarri dakit Hegelen bideoa. Eta dakit Alfredo Duro Aristoteles zitatzen. Etika anikomako. Vale. Orduan, iragana eta etorkizuna eta oraina bera, alde batetik dago puntu inkonstiente ero distantzia hori, gainera gure garaian oso iko dela, nola egiteko ironiatik bezala ikustea. Hori pentsatzea, bai gauza gertatzen dira, eta gertatuko dira hor, eta ikusiko ditut, edo harreman arraro hori espektakuloaren gizartea edo nahi duzuna. Eta bigarrena da, beste mutur bat litzateke, insensibilitate orokortu hori, apatia orokortu hori, ikusi genetzakela ere zerretik gertatzen den, baina gerrarekin oso adibide
jartoa da. Ikusi ditugu irudi super bortitzak askotan hitz egin dugu honetaz podcastean, pues, momentu historikoa guztiz baldintzatzen duen zerbait delako. Baina Israel-Palestinan egiten ari den horren irudiak heltzen dira, eta, bueno, pues, evidentemente ikusten duzu momentuan, gorputza reakzionatzen du. Baina gero jaizten zara apurra gehiago, eta dago Alfredo Duro Aristoteles buruz hitz egiten, eta insensibilizatzen gara, edo ez da egin dola esan. Eta gerraren kasuan, pentsatzen jarrita, adibidez, ze trauma izan zen lehenengo mundu gerra, maila kulturalan eta diskursiboan, eta nola gizarte europearak eraman zituen eskuak burura ikusita, nola aurrera bidearen teknologia bilakatu zen zuntxiketaren teknologia. Gaur egun, ze hostia, bere momentuan gerrara bidari zituzten norlako diskurso heroikoekin eta 54 urte zijoan Europak bakean eta jendeak zuen espero zer topatuko zuen hor. Eta itzuli zirenean dena mutilatuta, burutik jota, ez da gizan Matilda, pues esan zuten, wow, ez dut analizatu nahi. Baina bigarren mundu gerran berdin. Ez ekiten, edo orokorran ez egoen argi zer gertatzen zen, ez ekiten, uste dut ezela jakin nahiko berandur arte exterminio kanpoena, eta pues jakin zenean berriro, trauma generazionala. Eta orain ikusten dugu hori ez dela anomalia historikoa baizik eta erreproduzitzen dela, eta agintzen duten jendeak presta daudela edo zer egiteko haien aginta mantentzeko, eta insensibilizatuta gaudela ematen du, eta kezkagarria da. Nire ere harritzen nahiko nola, bai historia nola irakasten den, bai nola orokorran gerren eguna hitz egiten denen albisteetan eta horrela, nola bombardatzen gaituzte, guri komunikatiboki, periferiako herrialdetan literalki, baina ze jerga erabiltzen den, ematen dute, herrialdek ematen dute kuadrilla talde bat aserretuta edo moztu dituzte harremanak. Kontziliatu dira. Estatu Batuak aserretu da Europarekin. Nola jerga horrekin banalizatu daiteken hainbeste, hain komplexuak diren harreman sozial guztiak, gizarte guztia dago representatuta ematen du kotilleo batean, Sálvame Deluxe batean, eta nek inkluso ere historia ikasten nuenean, historia dago mugatuta dataseatz batzuk memorizatzera eta ez horren atzean dagoen logika ikastera dela historia hori, eta ez data konkretuak. Niko beto ikasteko gogoratzen nuen jartzen izkiela como aurpegiak herrialdei. Pertsonifikatzen zen Estatu Batuak zen como monopoliko tipoa, Frantzia zen tipo bat horrela argala bastoiarekin eta bigotearekin. Eta horrezen asko zerrezagoa pertsonifikatzea... eta orduan G7 eta otan da como un reservau, ez? Elkartzen direla pijoak eskatzen dituzte botillak eta nola da? Botilla bat eskatzen duzunean bengala. Bengalita, bai. Eta bengalak dira bombak, erortzen ekialde hurbilan. Eta insensibilidade horretan, pues hori, zer ikusi auki dezake nola irakusten diren prozesu horiek, baina aipatu nahiko genuke edo industria kulturaren papera ere guzti horretan. Ez gara ziko hemen rollo pelikula violentoek, baina urri batean, tipo, zuguramak esaten dizunean Call of Duty golaztea txarra dela normalizatzen duzulako gerra, esaten duenean horrelako analista teoriko batek, bai, arraze. Baina, ezken urri batean arrazoia du. Eta gerra irudiak horrelako... Izango nuen amaik bete daukatela arrazoia gezurra da, baina seguramente analista intelektualile bat baino gehiago. Hori ziurranik. Eta hori, gai eta irudi belikoak kapitalizatzen dituzten produktuek, pelikulak, bideojokuak eta horrela, bai laguntzen dutela, ez dakit oitzen garen irudiak ikustera edo banalizatzen ditugun, edo... Bai, sensibilizatzen gara horien aurrean ikuste, no? Baliteke, eta hori, bideojokoetan ez dakit, baina lehenengo pertsonan egotea jendea hiltzen hor ez da bidago dago, nik ez dakit zer iritzi dudan. Baina argi dagoena da bai familiarizatzen dela jendea, adibidez bideojokuekin, nik uste dut hor badago fenomeno bat, ejertzitoaren asuntotara, edo guztio teknikotara, eta hori izan daiteke hobi bat beste zein bezala, baina ere eduki ditzake loturak ideia apur bat arraroekin. Eta de hecho, hau uste dut dela asko hitz egiten ez den gauza bat, agian behar dugu zerbait horrela tentzioa sortzeko, misterio zeinu bat edo... Tiburon pelikulako... Horlako zerbait edo, tipo Iker Jimenez edo... Pues, estatu batuetako ejertzitoan, 2007-tik, osea, ez da zerbait hain berria, erabiltzen dira Xboxeko mandoak kontrolatzeko edo dronak, edo kamera movidak, edo horrelako robotin moduko batzuk, eta fuertea da, porque, claro, jendeak superatu erabiltzen dagizki movida horiek, eta irakutsi beharrean beste interfaz bat eta ez dakiz ba, daukazu milioi... Call of Dutyko irabazlea. Call of Dutyko, bai. Daukazu, jendea ja, dakiena era super sofistikatuen erabiltzen gaitasun handiko mando bat, eta listo.
Eta gaur egongo gerrak badakigu ez direla kasu batzuetan fusila hartuta berduneko lokatzetara bota. Dela, pues hori, horlako teknologiak erabiltzea. Bai, total hori. Insensibilidade hori gure garaiari dagokiona eta zerikusia duen ziurrenik scrollaren gondo guztiarekin, zeina ematen duen imposiblea den pena edo beldurra edo amarrua sentitzea. Eta kasuri, osea, niri beldurra edo nazkaien ematen direna da, sentitu dezakezula pena, sentitu dezakezu beldurra ikusten zelako barbaridadeak egiten ari den burura etortzen zaiteten gau Israel egiten ari dena, baina hitz egin ezake beste kasuren batez. Eta sentitzekotan ere horlako gauza gogorrak eta soa-sobera mierda bat eginda, orokorrean uste dut edatuen dagoen sentimendua dela ere bai, ezintasuna. Bai, impotentzia, bai. Ez dagoela ezer egiterik, gaudelako etengabe ikusle paper horretan. Hori da, bai. Ez dakit, dakizu zer den el Doomsday Clock. Doomsday. Da reloj del apocalipsis, da Chicagoko unibertsitateak, uste dut 57an izan zela Bigarren Mundu Gerraren ostean, egin zuen erloju bat kalkulatzeko zenbat denbora gelditzen den apokalipsiraino. Kalkulatzen ditu, jo que sé, ingurugiraren zuntxipena, gerra, vale. Horrelako gauzak. Eta dago, inoiz ez da egon hain berandu, markatzen ditu orain, 23, 2 punto, 58, 2 punto, 31 segundo. Da rekord historikoa... Oso gertu dagoela... Osa, egun barkatu ez dut esan. 12etan amaitzen da mundua. Vale, eta gelditzen dira ustut 86 segundo mundua amaitzeko. Inoiz ez da egon hain berandu. Eta gu hemen podcasta grabatzen. Zer gimarko genuke, 86 segundotan. Joan... armak hartu, osea, bueno, lehenengo jaso soldaduzkarako klase hoiek eta hartu armak, baina beste jende bat hiltzeko. Vale, kontuz. Doainik gainera. Ez dakik nork entzuten duen hau, oraindik. Vale, hori da, ematen du ezin dugula ezer egin, gaude hor munduaren amaieraren profeta guztiak entzuten, munduaren amaierako erlojuari begira, eta sare sozialek sortzen duten dinamika bat, nire ustez, da, ematen duela egin dezakezun bakarra dela, retuit ematea, edo tuit bat jartzea. Eta gero horren kontrapartida da esaten duzula, baina honek ez du zertarako balio. Claro, uste baduzu, egin daiteken gauza bakarra hori dela, eta hori da transmititzen zaiguna orokorrean, pues konturatzen zara, ezin dela ezer egin, parametro horietan. Eta larria da, ikusten ari gara Israel egiten ari den guztiarekin, jarraitzen duela Israel, kriston loturak edukitzen mendebaldeko blokearekin, eta sentimendu orokortua da, egin dezakegun gauza bakarra dela, inteligentzia artifizial batek eginako irudi bat rulatzea, hori izango balitz bezala, eta eginkorra, baina liberean ez badugu hori egiten zer egingo dugu, no? Ghibli formatuan. Imaginatu hori. Bai. Osa, fijo norretek egin duela. Ez duzu ikusi, Israelek atera zuen Ghibli formatuan bere armadaren... Bai. Zen aska, no? Bai. Bueno, hemen dimezu bat, ezin dugu utzi, ezin gara erori zinestean ez dagoela ezer egiterik. Eta ezin dugu pentsatu egin daiteken gauza bakarra dela, retuite matea, gainera gauza nahiko bizarroa da, tipo, bideo fuerte bat, sarraski batena, eta me gusta matea. Bai. Hori deno dugu zarantza da, no? Gustatzen zait, edo ez zaitu gustatzen baina bideoak impactatu nago. Hori da, eta nahi dut rulatu edo, bueno, sin más, gure garaiko txorradak, mantentzen gaituztenak jodituta burutik gauza guztiak gertatzen ari den bitartean. Total, programa hau hasi nahi izan badugu horrela da, helburu txat bai jartzen dugulako, inkontzientzia eta insensibilizazio guzti horri aurre egitea. Eta pues, beti txistea hitz egiten ari garen arren, pues, bai dela gai bat kezkatzen gaituena eta gure belaunaldiak biziko duena ziurrenik. Eta hori, gerraz hitz egingo badugu ere, eta horrentxe adibidez, zerrendatuko ditugu azken egunetan egon diren zenbait notizia, deklarazio dena delakoa, ez dugu erroi nahi ere, horrelako konspiranoiko pesimismo baten zeinetan munduak estan da ingo duen bihar, eta kontuz badatoz errusiarrak, edo badatoz txinatarrak, edo badatoz alienígenak, edo dena delakoa, ez dugu hori ere sustatu nahi. De hecho, gerraz hitz egin bar badugu eta seinalatu bar baditu egin bat agente da ere bai, horren aurka zerbait egitea bakarrik gelditzen zaigulako, edo gutxienez hori gelditzen zaigulako. Ematen du, notiziak irakurrita, bizik garela, lehenengo aldiz, batxiergo historiako liburu batean. Hori nola, gerra, ez? Lehen mundu gerra, aurrekariak. Zazten zara hor, gerra ekonomikoa, bake armatua, ez dakiz zer. Bakarrik falta da, ez dakiz zer hartxiduke hiltza hor gazte bat. Zuk uste duzu, historia dago ordenatuta gaika, zuk uste duzu gaur egungo gaia izango litzatekela saia? Beste batzuk baino saiagoak. Nola saltzen diozu krokodrilo, bombardrilo, edo tun-tun-tun sakun, eta gauza guztiek. Jendea enteratu da horretaz?
Horretako jorretxo. Jendera, bai, ez. Badakizu zer den? TikTokeko inteligentzia, nola saltzen diozu? Ez que nire ez naiz oso ondo enteratu, ez dut harrapatzen. Nik uste dut txiste dela ez harrapatzea. Vale. Norbera ondo sentitzen da txiste horrekin baldin eta hartzaileak ez duen harrapatzen. Da como... Ja, como Cepeda Calvo. Da klub bat, bueno, horlako krokodilo bombardero moduko bat. Apurat urrun ja azten zegu gelditzen hori, Bai. Ez aia izango da, hau guztia saltzen eta kriptomonedak eta ekonomia da salpe guzti hori nire gutzienez eskabatzen zeidana ikotxo. Eta igual, horren beste dokumentazio historiko egoteak mareatzen du argitu baino gehiago. Claro, zu sartuko zara Espainiako meme artxiboan eta ez dago nundik hasi. Ados, nik egun hauetan eukitut nahiko buruan, da buru bat redundante izan daiteke, ikasle eta hitz egin genuen saioan, etorri zen gonbidatuak ere, Brechten poema bat ekarri zuelako, baina niretzako badago bat jarri ninduena nire tokian, edo ez da nola esan, como kezka sartu ziena gorputzean, nire itzulpen pertsonalaren arabera esaten duena. Goikoek bakea hitz egiten dutenean, herriseak badaki gerra izango dela. Goikoek gerra madarikatzen dutenean, idatzita daude jada mobilizazio horriak. Eta kezkagarria da, duela urte bete, edo ez da gizien bat, Margarita Robles esaten, gerra badatorrela, eta horrek esan bar badu, gerra badatorrela, zer ez dute haiek, terminotan edo ze epetan ez dute haiek hitz egingo. Gerra, ez daukagu hemen, termino ertxienean, baina Europaren berrarmatzea gertatzen ari da. Ikusten ari gara, lider europearrak, estatu ezberdinetako buruak eta baita Europar Batasuneko buruak, horretaz hitz egiten, eta gero eta azkarrago pasatzen del mundo txupi guai, Larogeita hamarreko hamarkadatik aurrera, esan zitzaiguna, historia maitu dela batin batean, ez da ezer gertatuko, kapitalismoak ekarri du bake globala, ez da gizer badak eta orain oso azkar aldatu dute hori, eta txipa da, gerra ezinbestekoa da, denon sakrifizioa ezinbestekoa da, badatoz demonioak, eta akatu behar ditugu guztiak. Eta hori, 2021-etik ja hori zen gertatzen, aurrekoan nago nintzen apur bat... Itxaron, repasatzeko gertakariak, disclaimer bat, claro, Brechten poeman ere agertzen dago gara azken los últimos monos, ez gara enteratzen ezertaz. Claro, ere ezin da izan orain hasi dela Europa berrarmatzen, Europa berrarmatzeko planak daudelako 2014tik jarrita, orduan egiten dutena da, joan akumulatzen eta gero, como la casa de Mikemos esaten zuten, hau da Miki herramienta bat erabiliko dugula beranduago. Ba, burgesia doa egiten planak... Beranduagoko balioko digu. Hori da, beranduagoko balioko digu. Ba, burgesiak egiten dutu planak eta gero langile klasea enteratzen da, noiz ateratzen den Miki herramienta, baina... Eta Pato Donald da Donald Trump. Horrela, vuelta emanda jartzen zioten. Egia da, hilea, bere gustaneko luma... Ojalá Donald Trump vuelta emanda bera, Mussolini besa. Hori, orduan horregin zuten hasi ziren ja prestatzen defentsarako diru partida batzuk, eta parte militarki edo gastu militarrak hasi ziren parte hartzen ere programa zibil desberdinetan. Adibidez, Erasmus Plusek... Benetan? Erasmus Plusen parte hartu bezakete armagintza enpresak eta bar. Gero dago jendazio ondo, Pedro Sánchez, Erasmus Plus finantzatzen, no sé qué, no sé cuántos... Bueno, politikari profesional batek noizbait egiten badu zer agerian ona dena, ez da inoiz ona izango. Izan behar da konspiranoikoa zentzuk. Bai, neurri batean, bai. Eta hori, ematen duela orain hasi dela berrarmatzea, baina 2021 ja, Pedro Sánchezen gobernu bikain honek, ja onartu zuen, hamarkada batean, bikoiztuko zuela gastu militarra. Hori, NATOren eskakizun baten baitan, ez dakit zer, aliantza indartzen laguntzeko, eta aurrek usita zegoen 2030-erako, hori, agenda 2030 badakizu, zela bikoiztea, euneko batetik euneko bira pasatzea. Eta oraindik ezen hasia Rusia eta edo ez zuen forma hori hartu Ukraina eta Rusiaren arteko gerra horrek. Total, 2022an egiten duela estanda horrek, eta orduan ja sortzen datu izinguru perfektua, azeleratzeko dizugarri, ja da, zuk esan bezala, hartuta zauden zenbait erabaki. Eta 2023an adibidez, pentsatzen duenak horri gertatzen ari dela eta ez duela gurekin zer ikusirik, 2023an Alemania eta Espainia daude tankeak bidaltzen Ukrainiako frontera. Eta hori, lehen esan dudana Margarita Roblesen asunto guzti hori, 2024ko martxoan dela Espainiako defentsa ministrak esan zuen erabatekoa dela gerra mehatxua. Eta hor sartu gaitezka eztabaidatzen, zer da, beldurra sartzeko modu bat justifikatzeko aurrekontuen aldaketak, edo da ja azkenengo... Ez dakit. Baina kezkagarria da bi formaietan. Eta ikusten duzu ze beste gauza gertatu diren, 2025ko martxoan, urte bat geroago, soldatei gotzen zaien militarrei,
Horrekin batera, presupuesto militarra, segon aurre ikusita 2030erako bikoiztea, esaten dute hasi behar dela bikoizten, eta Europar Batasuneko uste dut Mark Rutte horrek esaten du 3 igo behar dela. Eta estatu batu diote 1.5. Eta ematen duten arren, pues hori, 1 txikitxo bat, venga, apurtza gehiago ez da gizzer, kriston dirutza da, eta segulako aldaketak egin zitzaken, estatu batek dituen zerbitzu publikotan, edo dena delakoan. Total, testu ingurua benetan dela, Europa oso ari direla berarmatzen. Eta zuk esan duzu adizko COVID-ak harrapatu gintuen horrelako sok doktrina batean, igual izan altzela blokeo egoera bat, non ez genekien zer egin. Hemen ez dago horren beste sok doktrina, bueno, igual bai propagandistikoki, baina badago oitze prozesu bat. Ez da gerra dagoela orain, baina esaten zuen ere von der Leyenek, la guerra no es inminente, pero no es improbable. Esaten zuen hori da ja jendea oitzeko, eta jendeak kulturalki asimilatzeko gerra bat. Von der Leyenek ere esan zuen, gerra oitu zaitezke, baina gerra egon badago. Eta gero atera zuten abestia eta hori guztia. Ez. Así más. Testinguru osoa dago, Europa oso hori da berarmatzen, nik ez dut azalpen handirik emateko gaitasunik ez da asmorik orantxe bertan, baina atzean gelditzen ari dela argi dagoelago. Munduaren banaketa geopolitikoan, Europa ja ez da lehen zena, esango dugu, eta gainera azkenengo gertakariek Trumpen gobernu berriak ze posizio hartu duen Ukrainiako gerran adibidez, guztiz kolokan jarri dute Europaren papera pastelaren banaketan. Eta orduan, lider europeo asko ari dira esaten, guazen gure burua armatzera, gainera oso presente dukita, Errusiaren mehatxu guztiz propagandistiko hori gaur-gaurkoz. Eta, hori, hasi dira adosten neurriak, industria militarra indartzeko, armamentu gastu handitzeko, eta bar. Oso interesgarria da, planteatzen dutela hori, eta hilabete bat, edo egun batzuk, gero hau uste dut, aldatzen diote izena. Lehen zen, Europa berarmatu, eta Pedro Sánchezek esaten du, kontuz, horrek igual itxura txarra du, jendearen begietat, eta esaten dute, bale, pues orain deituko dugu, 2030 prestaketa. Plana, dela berdina, baina izen aldatzea. Nahiko adibide ona, ze paper betetzen duen gaur egun esker instituzionalak. Ez duela ezer frenatzen, ez dio ezerri benetan aurre egiten, eta de hecho egiten du, era mangarriago izan da hil. Horlako aldaketa txekiekin, itxura... Dira makilladoreak. Hori da, guztiz, itxuraz aldatzea. Eta oso adibide zehatzak ikusten ari gara, nola herrialdetan hau gertatzen ari den, ez bakarrik presupuestoen areagotzea baizik, eta ze... gerra materialari diren eskuratzen. Baltiko inguruko herrialdetan, min antipersonak hasiko dira berriz erabiltzen. Zela zer guztiz ilegalizatua, ilegalizatua eta gerra, badakigu ze arraro eramaten diren nahien artean. Baina hori gertatzen ari da. Eta beste adierazle bat, testimuru aldaketarena da, soldaduzkaren behar izanarena. Europar Batasuneko adibide jartuena, niretzako, Europako adibide jartuena da, Polonia. Poloniako asunto hori 2024an nahiko notizia entzutetzua izan zen, eskoletan hasiko zirela punteria tailerra. Punteria saioak egiten, zela basikamente txabalilloi eskopeta jartzea. Urte bat geroago, soldaduzka beharrezkoa da. Hau da, horriz da ez da graduala, hor da pauso bat itxaron eta urrengoa ezarri. Baina ez da adibide bakarra, Europar Batasuneko 27 herrialdetatik 9 da beharrezkoa, soldaduzka, eta nahiko datu esanguratsua da, horietatik erdia, más o menos, azken urtean, edo azken urteetan berraktibatu dela, hau da, goraka doan tendentzia bat izan daitekela. Espainian, de hecho, ya esaten ari dira nola izango litzateken ordena gerra egongo balitz eta bar. Puteko? Bai, lehenengo da soldaduak, gero doaz... Ez da alfabetikoki? Niri komeni zait alfabetikoki? Niri ere, guzti gora bera. Gero no, ez dakit, abadie frentera. Abad. Hori, 9 herrialdetan beharrezkoa da. Badaude beste herrialde batzuk erdi bitarteko formak dituztena. Frantzian adibidez badago zerbait horrela ikasten ez dutenek egin behar duten zerbitzu moduko bat. Herrialde askotan eztabaidak eguneratzen ari dira nola txertatu ze puntutan ez da egizer. Eta gero, nahiko esanguratsua egin zaitere, soldaduzka beharrezkoa ez den, derrigorrezkoa ez den herrialde horietan, direla 10, Europar Batasuneko 27-tatik, gehienek, kendu zutela, 80ko hamarkada amaieran, edo 2000 garren urtearen bueltan, nahiko adierazgarria, tipo, kentzen da,
ja mehatxu guztiak neutralizatu dituenean mendebaldeak, eta orain ikusiko dugu nola ziurrenik horri zoritzarrez buelta ematen saiatuko diren. Eta hori, testinguruaren zeinbat karakteristika bezala. Eta aldatzen doa gerrarekiko ikuspegia lehen esan dudana. Ematen du gerra dela pelikuletako zerbait, ja beti atzean geldituen zerbait, como mucho etorriko dira alienígenak, edo Godzilla ere bada gerra nuklearrean ondorioa, hor naztu nahi zingo garrik, baina aldatu da, osea, gerra hitz egitea lehen zen konspiranoikoen gauza, eta orain dagoaz Europar Batasuneko agintariak horretaz hitz egiten, eta esaten, 72 orduz bizirauteko kit bat prestatu beharko genukola. Barkatu, proposatzen direnan gobernuetatik kanpora, Ministerio de Exteriorari dagozkion ez dira zoiek aplikatzen neurri horiek, baizik eta barrura begira ere autoritarismoa askoz gehiago indartzen da. Orain ikusi dugu adibidez Europol, era como Europol. Interpol versión hacendado, o sea, dira como pringatu batzuk. Bueno, seguramente eso, o sea, ez da banalizatu behar, porque seguramente izango dira kristontxetatuak, baina, bueno, aktibatu dutela orain, bueno, daukatela como vía libre, barruko segurtasuna mantentzeko, claro. Barruko etxaiak terrorista potentzialak potentziatzeko, eta hor, blokeatzeko, eta hor sartzen dira komunistak, anarkistak, eta bar. Hor daude horlako neurri horiek. Gazten arteko radikalidadeak ebitatzeko programak, eta horrek esan nahi duena argi dago zer den, serio jarri nahi badira. Bai, ze bestela blokeatuko lukete Jordi Wilden kontua eta jazta. Gerra testu inguruan esartzen den horrek justifikatzen du hori. Barne mailako represioa eta etxaiak eta laguna gorla esartzen dituztenek, badakigu, zeinek esarriko duten direla etxaiak. Proba eta errara goldi duzet esaldia. Baina hori, aldatu da guzti ziruditegia eta kitaren asunto hori. Kitean sartzen dira ura, janaria, medikamentuak, irrati analogiko bat, niretzako hori interesgarria izan da. Belarri jana entzuteko. Belarri jana ez dago irratian. Ez dago irratian. Manta, ez dakize, linterna bat, kargadoreak, dokumentuak, dirua efektiboan. Bueno, igual txapak izango dira momentu batetik aurrera benetako dirua. Mapa fizikoak, hori gustatu zait. Mapa fizikoak, hori duen pentsatu da, baina interesgarria da. Ez luke jakingo ia inork irakurtzen igual ja. Kokatzen eta nongo mapa eramango duzu. Ez duzu beharko igual mapa subterraneo bat. Bai, zentzuzkoagoa da. Beharko zenuke mapa bat. Munduko mapa. Munduko mapak ez du ezertarako balio. Hemen nago, gutxi gara bera. Ez dakit mapa asko, errepiden mapa zaharroiek lehen erabiltzen ziren natokitara. Michelin. Bai, gira Michelin deitzen zen, bai. Gurpien gatik, no? Ez du gana inoz jakin da restauranten Michelin eta beste zeribuzia duen. Dakienak erantzutea komentarietan. Zer objetu gehituko zenioke zuk kitean? Zer beharko litzateke? Nirik eskatzen hau, aztea, ikusi du zerbait antzeko bat hori komentatu nahiko nuke. Ez dago zerra izialdiari bideratuta, ez? Claro, ez dute komentatzen. Katxarro hori egurrezko pieza jartzen dituzula eta gero azkentzen. Deoko aizialdia borrokatu, no, broma, ez dut egingo barra. Nik eramango nuke... Nintendo Switcha ezin da eraman. Zerretik? Ez legoke internetik. Da behar du? Bueno, nik Nintendo Switcha Mario Kartarekin. Game Boy Color. Denbora pasa barba da, zoritzarri zorlako txorakerien batera eman barko da. Total, nirik eskatzen hauela, enpresak astea, anuntzioak bezala egiten, aprobetsatuz momentu hori, aurrekoan agertu ziztean isan, lehenko Twitter, badakizu zare sozialetik ari nahi zen, gustatzen zaitu beti esaten dela isa, lehenko Twitter. Jartzen zuen eToro deituriko inbertsio enpresa munduko batek, anuntzio bat jarrita, arantzelen gerra guzti honetan ari dela alde batetik eta bestetik igotzen, muga zergak horrelako tentsio ekonomiko zital bat sortuz, jartzen zuen, invierte en el caos. Horrelako zerra, como, orain da momentua. Edari energetiko baten anunzioa, no? Ez dago argi en hori den momentua, ja. Edo objetua. Invierte en el caos. Kaosak ero eta gehiago dago, así que jarri zure dirua kaosaren alde eta irabazten aterako zara. Horrek eskatzen, horrelako momentuetan, de repente enpresa bat esaten, Mantaplex, hau dira manta honenak, zure 72 orduko larrealderago, edo janari honek, eta denak sozializatzen irratiaren bitartez, ja telebista ez dago... Claro, anuntzioik izan behar dira lehenago, orain nazte anuntzioiek, tipo, linterna honek gainera dauka TikTokeko modan dauden abestiak inkorporatuta. Dauka bolia idazten duzuna eta gero ez dena ikusten. Nik iramango nuke hori.
Baina TikTokaren gustatu zait. Jendeak ez dukiko internet, baina linterna honek simulatzen du ari zerela TikTokak grabatzen. Orduan jendea linterna bati dantza egiten, umeak entreteritzeko, TikTokak grabatuko ditugu. Eta simuladore bat jarraitzaileak igozten, kontuz, Igual denok gaude ja hor. Igual gure bizita guztiak dira ja simulazio bat gu pozik gelditzeko. Eta ez direla inbeste, así que zabaldu zuen lagunei zerra hori. Bueno, total. Testuinguruan jarrita dagoela, eta guztiz egia izan. Ziurrenik, berarmatzeak zoritxarrez badakigu zer dakarren dela tentsio igoera eta gerra egi bihurtzea, orduan berarmatzearen aurka zalantzari gabe. Baina izan guzti zerbait erreala gertatzen dena eta abiatu dena. Edo izan zerbait propagandistikoa justifikatzeko hori, gertatzen ari da, aurrekontuen igoera, berarmatzea eta hori guztia. Eta gainera, jartoa da nola ari diren justifikatzen eta iritzi publikoan interbenitzearen bitartez justifikatzen asunto guzti hori. Adibidez, kitaren asunto guzti honekin, ikusi dut, inkesta baten arabera, 1/4, ja, 1 pertsonatik 4, ja badutela kita eginda. Horiek dira klasean apuntak partekatzen ez dituzten pertsonak. Eta ez luketenak partekatuko haien manta eta haien linterna TikTok egilea. Zenbatek uste duzu, esan duela, seguro que no, 100 zenbatek. Ez que daukat hemen. Ba ez begiratu. 12,1. Ez, 125 esan du, seguro ez duela egingo, nahiago duela raketa batekin bomba nuklearra itzuli bueltan. Probablemente no, antzeko, 126, 100 ez? Probablemente sí da, proportzio handiena dela, 132 esan du, bueno, jungo dela gutxinega gordetzen hor txampon bat, babarrun bat, eta, bueno, egun heltzen dela. Kontserba latak eta horrelakoak. Eta gero dago, seguro que sí, esan duela 1,2. Baina gero, dago beste inkesta bat, eta guk edarren irakurri dut, nola, inkesta nola baita zalantzagarrien bitartez, Espainiako gobernua, eta uste dut Frantziako ere bai, saiatu dela justifikatzen aurrekontu militarren igoera. Jendeari galdetzen tipo, zer nahiago duzu? Bizi eta aurrekontu militarra igo, edo hil. Eta orain, pues, ez hain fagatu, baina, tipo, uste duzu zure herrialdea defendatu behar dela? Ez que horrelako alderek horrelako alderak ez dira nierrezak erantzuten, edo ez dakit nola esan, baina hori erabiltzen baduzu, eta gainera laginak ere ez omen daude oso harri, nondik atera dituzten ez dakit zer, eta gainera hor gerta daiteke mitiko profezia autokumplida, ze zuri sugestionatzen dizute modu batean, ikusten duzu gizartearen gehiengoak pentsatzen duela hori, eta orduan zuri ere pentsarazten dizu normalaina pentsatzea hori dela. Hori da Pygmalion efektua. Hori da. Hemen maneiatzen dugu benetako kodea. Total, inkesta guzti horiek, justifikatzeko erabiltzen dituzena gobernuek, egiaz egiten ari diren, aurrekontu militarren igora eta abar, kalera atera gara, gaurkoan gomidaturik ez dugu, baina kalera atera gara, deskubritzeko zein den benetan... Kalera atera gara, Roberto Bakerok egiten ez duen bezala beti dagoela bere logelan. Jendeari galdetzera. Eta, kezkatu gaitu, apurtza bat, hortik ikusi dugunak. Ikusiko dugu zer iritzi duen jendeak. Etorri gara, ikustera testu inguru belikoa deren eskalada honetan, jendeak ze iritzi daukan gerraren inguruan. Von der Leyenek esan du, 72 orduz bizirauteko kit bat prestatu behar dugula. Prestatu duzu? Ez. Ez. Nola, ez. Prestatu duzu? Ez. Nik ez. Entzun dut baino ez etkasekin. Nik ez da. Zerratik ez duzu prestatu? Errusiarrak datoz, zerbait egin barko dugu? Esan dute, sartu behar dela janaria eta bereziki beikona... Arraroa baina bazinen, jendeak behar badago energia eta lan gerrara fateko beharko dago, ez dakit. Txorizoa, odolkia... Esan dute ere, sartu behar dela mailu bat, zertarako eraman beharko da mailu bat? Hombre, nik uste dut mailu bat, adibidez, zure kide batei edo jausten bajako harri bat apurtin biko da, ez? Bai, dauka linterna bat, dauka janari lata bat, dauka kasa, dauka ere telefonoa. Ura, ez? Gero bateriko lau. Jotzeko, instrumentoak. Jendeari 72 orduak arintzeko. Ez mobiek kargatzeko. Badakizu sartu behar dela 200 eta 400 pieza arteko puzzle bat, demora pasatzeko. Broma gazta. Milakoa eta 20.000 egualo. Karta batzuk gala. Kubo de Rubik. Adibidez. Eta bakarrik baldin zaude karta, bueno, solitarioan lagolaztu.
Kubo Rubik, ondo. Eta familia guztiek eduki behar dute, edo puzzle bat, edo trivial bat, bai. Edo Risk, esan dute Risk agian ez dela oso egokia tematika belikoa duenez, jendea... Bueno, bai, ideio nada, Ideio nada. Bai. Agian jendea zerretzen da, refugioan, eta arazoak sortzen dira refugio barruan. Ba, beto, azerretu joko batengatik ezkatute gota baino. Zea besti deskargatuko zenukete, gerra egoera batean entzuteko. Animatzeko zoze ez dakit, regetoi bixe dezakit. Regetoia motibatzeko. Bai. Esartzen badute soldaduzka, joango zinatekete borrokatzera. Nik ez. Ezingo nuke, ez. Ez da pentsatu. Eta gerrara joatea, Zero, inoiz, enuke ingo. zerratik ez? Nik eiotelako inorrei ez zor, eta ez bizinazen lekuari ez estatuari ez zer. Hartuta ez balin bada, ez bintzen. Eta behartuz gero? Sí, o kartzela o gerra, pues a ver, ikusi berko litzake. Oinez, porque atatzen nahi dien dron danak intana, oin soldadu alperri daude, ba, neuzez, ba, berra aldin badago joan nintzen, bai. Eta uste duzu jendea joan behar dela? Derrigorrezko soldaduzkaren alde zaudete edo ez? Ez. Bada, bai. Ba, galdera ona, Galdera ona. Galdera oso ona. Zerratik? Bueno, la gente tendría que espabilar, yo creo. Eta orduan, gerrara joan behar bagara, zuk esaten duzu, bai, ni gerrara noa. Ez ni ez noa gerrara. Espabilatu behar da? Gerra ez da kurritxore, soldazka baindik eta gutxio, eta indarra erakutsi zazue kontra egiten. Lehen hezkuntzan, heziketa fisikoan, hasi beharko direla umeak entrenatzen punteria. Zertarako uste duzue jarri dutela neurri hau? Hombre, ba, gerrara fateko, ez, ja. Arriskutxo eruditzen hau. Arriskutsua. Bai, Baina punteria lantzen badute, arrisku gutxiago giko dugu. Hombre, ezagit oso. Ez zitzaia den hori. Ikastot fisio aldetik taulan eta bari kontrol hori eukitzia, ondo dator, osea, kontrol neuromuskularra, bai. Oso ondo. Gerrarako edo bizitzarako? Bizitzarako, Ah. bizitzarako. Osa, gerrarako, supongo punterixa hori ez dela armekin eta holan, izango da igual, bestakit baloiekin edo, orduen ondo. Gero ja granada bat botatzeko edo baloiarekin. Bai. Baina gaur egungo umeak izango dira etorkizuneko soldaduak, igual... Nik. Bai. Hola, LH Bai. pistolatekin. 8 urtekoak edo horrela. Ez da egia, errabatu nauzu, baina Polonian egia da. 2008an hasi ziren eta 2025erako beharrezko soldaduzka garri dute. Donald Trumpek esan du, gerrarako prestatzerako momentuan, joango dira lehenengo frontera jende itxusia, berak nahi duelako jende guapoaren herrialde bat. Hasi bezala, behar juten aurrena. Oso gaizki iruditzen zait, osea, denak berdina balio dugu, itxusia edo polita izaten, ez? Denok berdin balio dugu hiltzeko frontean, ezta? Nien nintzen jongo orduan. Mondragon kooperatibak Damba proiektua abiatu du dela, Euskal bomba nuklearra sortuko dutela. Zer iritzi? Eta iparra guri amaten. Ba, ez nekien, baina ondo iruditzen zait, bai, porque, bueno, nire ustez asko gustoko ditut hemen egiten dituzten proiektuak eta hori, eta proiektu onak dira, eta... Ja. Este paso, no sé. Hori da entzun honena, este pasa no sé, labur biltzen dugu testu ingurua. Gezkire bai, armak desarrollatzea gezkiritzen hau. Vale, eta hau ez da armak, baina ari dira desarrollatzen McDonald'sekoak larrialde egoeran eta jende guztia bere bunkerrean gordeta dagoenean deliveria eramateko horrelako tanketa moduko batzuk jendeari hamburguesak eramateko. Zer iruditzen? Hombre, jan bar da, ez? Jan behar da eta McFlurry bat ondo sartzen da, desastre nuklear baten erdian, ez? Noski. Ba, gauza garrantzitsuagoan, gerra egoeran McFlurry bat baino. Adibidez? Ba, ezakit, hori da, familiakin egotea. Baina McDonald'sek ezin dizu familia bat eraman. OTANetik, bai, Europar Batasunetik, bai, Estatu Batuetatik, diseinatu dute dron bat simulatzen dituena ume txikien negarrak, eta jendea doanean negar hoietara umeak bilatzera, botatzen dituzte bombak. Zer iruditzen zaizue dron honen diseinua? Egia alda izan. Egia alda izan, Izateatik igual bai, baina ez dut uste. ez da egia Europar Batasuna denik, baina Israelek egin du gazan. Pentsatzen Israelek igual bai. Europan ez dut uste, baina Israelek seguru baiet. Espainiako gobernuak igo du aurrekontu militarra eta izango da 2.000 milioi eurokoa, zer iruditzen? Gaizki. Gehiago izan marten. Askoz gutxiago. Gutxiago, zenbatekoa, gutxi gara bera. 0 eurokoa eta. Osea, ezakit asko dan gerrarako... Ematen du asko dan. Zenbat eurogatik joango zinateke gerrara, zuek? Baina nintzagun. Ez nire 3.000 milioi eurogatik?
Bale, orain arte aipatu ditugu gerrari dagozkion hainbat fenomeno, hainbat gauza, baina saiatuko gara apur bat azaltzen, esan dugun bezala, dago material asko handiagoa, arteka horretan, ez dugula esango zein den asmatu behar duzuelako, irakurri arteka hori, Euskal Herriko Kontseilu Sozialista ere lantzen ari den gai bat da, eta baina, saiatuko gara azalpen txiki bat ematen. Askotan eta kalean ere galdetuko bagenu, ez dugula galdetu, jendeari zergatik gertatzen den gerra. Galdero nahi izango zen. Bai, gehiengoak, ematen du apur bat dela agintari zoro batzuen... Agintari gaiztoak. Bai, produktu bat, agian Europa dela arrazoiaren ahotsa, baina dago Trump agintzen duena gehiago eta se le va de las manos. Ematen du azkenan, juergan bezala, zure kuadrian beti dagoela bat, jotzen dela alboko kuadriarekin, zuzeiatzen zara horrela apur bat kontrolatzen. Hori da, baina azkenan movida dago, soro baten erruz. Ez, gauzak ez dira horrela... Eta jora dago demonizatzeko ere, bai. Putin deaburua da, Trump erotuta dago... Ematen du ero bat deabur baten aurka edo horrelako. Bai. Azkenan ematen du, gerrak gertatzen direla kapitalismoaren gehiagikerien ondorioz, ondo kontrolatuko balitz ez litzateke hori gertatuko. Pertsonen gehiagikeriak, ez? Eta ez bere funtzionamendu propioaren ondorioz. Kontrara guztiatuko gara saltzen zergatik kapitalismoan, edo, gerrak zaizkion berezkoak kapitalismoari ez direla horrelako kanpoko kausa batzuk, baizik eta, momentu batzuetan kapitalismoak gerra erabili behar du, beste momentu batzuetan bake faltsua dago. Bai, tal cual. Eta baina gerra den elementu guztiz beharrezko bat. Gerra azten da, ez gara sartuko asko, baina gerra izan zen guztiz erabatekoa, imperialismo garaian, batez ere 19. Mende hasiera horretan, zertarako kapitalismoa edatzeko mundu mailan. Ja momentu horretan ez ziren produktuak importatu, esportatu behar, baizik eta esportatu behar zen ekoizpen modu kapitalista. Eta bertan hasi ziren gerra erabiltzen, herrialde periferikoetan, orokorran globo guztian, sistema kapitalista edatzeko. Globoa da edo planoa da, horrein diztu ezagidatu. Ja, nik uste du... Globoa, eurartuko du. Ez, broma da, evidentemente broma da. Orduan, finan bilakatu zen mundua fabrika... Ez egin dut, edo ez. En ocasiones oigo voces. Zueltzen zarenan etxera gero hitz egiten diozu kamarari. Ze kamara? Nik linterna bat hitz egiten diot. Zuk ez? Lotan horrela. Ez. Pentsatu nahi dut ez. Orduan hori, azkenan balio izan zuen mundua bilakatzeko fabrika erraldoi bat, non periferietan zegoen lantegia, eta gero hemen eltzen zen dirua, esplotazioa, hori da. Gaur egun, zer ari da gertatzen? Gaur egun ere daukagu mundu mailako krisi bat, NATOk dela guaor, beste raperoa, jarri zuen hilea horrela superritzuzia. Bai, nahiko itzuzia. NATO, gaztelanez ere, batzutan gaitzulertak sortzen direla, OTAN. Nire jartzen ezkiate pila bat multa, ez ordaintzagatik. OTAnek jartzen dizkizu. Eta biak gorroto ditugu programa honetan. Bai. Ez dakit zein gehiago, Hori da. Zeinak egin dio... Irrazionalki racionalki OTAN. Ados. Orduan hori. Eta NATO euskaraz ere badu, kontuz, banator, esaten dizu, NATO, ez? Naiko txarra, horregatu. Ez nago oso luzido gaur. Ja, ez que egon gara kalean eta gaude... Eguzia gehiagik eman dugu. Bueno, NATO galdu du bere hegemonia, NATO eta gorrek bezala, ja ez dutela inoren zuten, menos mal, egin zuten dokumentalo bat, irten zitzaien supertxarto, bueno. Orduan hori. Gero eta zailtasun handiagoak dituztelako aberastasuna metatzeko, eta karrera horretan, azkunden karrera horretan, orokorrean herrialde guztiak ari dira zailtasunak aurkitzen, baina bueno, ematen du beste potentzia geopolitiko batzuek aurre hartu diotela gua horren justo pentsatu dut, abeslarik ideari. NATO zigo horren lehenengo gabestia entzun duenanik, esaten du, tengo el mundo en las manos y lo mezclo. Uste dut, ez da... Tengo el... Bueno, berrendo. Etorri zaitor lago konspirazio rei bat. Norekin zen hori? Bueno, berrendo. Barkatu. Bueno, eta orokorrean ikusten ari gara, nola potentzia geopolitiko guztiak eukitzen ari den zailtasunak, krisitik ateratzeko, patatin, patatan. Ja beti izan dut, patatin, patatan. Ez, guapo dago. Dato bat ematearren, jarraitzen badu horrela dinamika honek,
Espainiako gobernuak 2070ean ez dela oza, ja gara nahiko sarrak, ez da hain berandu, dira 45 urte barru, eukiko du zor militarrari dagokionez bere barne produktu gordinaren 180 izango da zor militarrarena. Hau da, estatu guztiak daude kriston zorpetze egoera batean. Eta pasatu gara mundu esango dugu unipolar batetik, non potentzia geopolitiko batek argi zeukan gidaritza, mundu multipolar batera, dela forro polar asko saltzen diren mundu batera. Ez, dago hainbat potentzien arteko leia, dago merkatu leia, baina merkatuen leia hau izaten ari da hain insosteniblea, non jada soilik leia ekonomikoak ez duen balio. Eta orain pasatu bargaren, esaten duten bezala hitz politekin neurri ekstraekonomikoak hartzera. Hau da, escopetazo en tu cara. Hori da, direla gerra neurriak. Orduan, orain otan ari da miki herramienta, edo ematen du hasiko dela miki herramienta ateratzen, itxulapikoa lapurtzen egon delako itxulapikoan. Egon naiz pentsatzen zergatik izango da itxulapikoa. Delako lapiko bat sartzen duzuna, baina itxua da, eta ez dakizulako zenbat diru dagoen bertan. En euskera no existen las huchas. Eta zergatik da txerri bat. Behar dugu definitivamente misterioaren soinua, Behar dugu etimologian aditua den pertsona bat. Hau zurrengo lako? Bueno, kontrara, eurek argi daukate zenbat diru dagoen euren itxulapikoan, eta gero eta diru gehiago sartzen dute bertan. Beste datu bat, Amerikar estatu batuen gastua munduko 37,5% gastuak eratzen du, hau da. Gastu militar guztien 37,5% estatu batu errena da. Eta da, ari direla zeiatzen txetatzen. Hori da, ari dira txerria asko puzten. Da, Txina, Rusia, India, Britainia Handia eta Alemania baino gehiago gastu militarra. Vale. Orduan hori, ikusten dugu orokorrean hori. Eta horrek ere, eragiten du Europan, hainbatetan aipatu dugu, ongizate estatu bat zegoen, amaitu da, galdu du indarra kolonia historikoetan, eta oraintxe bertan Europa erabat menpekoa da Amerikar estatu batuekiko. Nik uste dut dela mitiko, que no le cae muy bien, baina egin behar dio la pelota. Europak estatu batuei. Da, como, estatu batuek da, el guai de klase, ez dauka benetako lagunik, baina ditu adepto asko eta adepto guztiek egingo diote pelota, emango diote sanguitza patioan, romoan. Bere txiste eta farra egiten duten desgraziatu batzuk hor. Ez guzti zarra bat du txiste. Eta txiste oso txarrak dira, eta txiste dira eiei buruz. Eta irekitzen diote horrela, bai. Bueno, gainera Donald Trump horlako hile rubio batekin rollo quarter bat. Rollo surfista de California. Arpegi naranja oso oiko da, emoji bat ematen dut. Bueno, hor daukagu Europarren gainbera eta hortaz bere subordinazioa estatu batuei. Eta ere aipatu behar da, karo, gerra testu inguru hau ez dela soilik, eta hau da larriena, kanpoko langileria hiltzen dela fronteetan, baina horrek ere hemengo langilerian dauka zuzeneko eragina, izan ere normalizatzen dira austeritate politika batzuk, eta zuk gerran inbertitzen ez baduzu, gerran inbertitzen baduzu, ez duzu inbertituko beste hainbat gauzetan. Adibidez, Trumpek kenduko du hezkuntza ministeritza, ez duelako ezertarako balio, eta lehen aipatu duzu, estatu batuak dabilela presionatzen Espainia bere barne produktu gordinaren 5% destinatzeko gastu militarretara. Izango nuke Europa osoko herrialdei ari dela hori exigitzen. Hori egiten badu, sautuko luke osasungintzan, hezkuntzan eta kulturan bezain beste 3 batera. Eta ez gaude ainurrun edo, de hecho horrek ematen du bide horria. Hori da. Dena den, esan dugu Europak egiten diola kriston pelota estatu batuei, baina NATOren potentzia horretan ematen du diskordia apur bat dagoela edo ez daudela denak bando berdinan esango dugu. Naiz eta spoiler, bai daude bando berdinan, denek egiten dutelako gerraren alde. Baina daude como bi ekipo. Los Tigers y los Eagles, hori da estatu batuetako. Gaude beti estatu batuen inguruan hitz egiten, zelako interbentzio kulturala egin duen gugan. Bai, oso larria, ikusi izazue 10. kapituloa. Esango dugu bestera batean dira gorriak eta urdinak frontoian. Bertako referentzia bat edo... Hori da. Bestela dituko gaituzte jankiak. Elkonkizeko nola dira. Palurdo eta are palurdo. Julian Jantzi palurdo eta nola... Baina animali batzu ziren, kondorrak eta tigreak, ez? Edo nola ziren. Berden, no? Bueno. Orduan daude bi ekipo. Bat da Trump
Etol, mitiko tefusia egiten jarri behar da, vale. etol. Bai. Trump etol, deitu alzaie subiranistak edo, bueno, ez dakigu ondo nola deitu, baina babesten dute nazionalismo ekonomiko bat. Zer da hori? Euren estrategia da apur bat, ekonomia nazionala ondo egonkortzea, gerora nazioarteko beste potentzia batzuekin harremanak egin alizateko, pustea pila bat euren txerria, gerora ja gerra egin alizateko. Horregatik arantzelen kontu guztia iztearena, bueno, da euren ekonomia apur bat handitzeko estrategia bat, Make America Great Again, da etengabeko referentzia euren herrialdeari eta ez horren beste euren blokeari. Jendea dago atzetik pelota egiten, ez zaten kita koño gugoaz bakarrik apur bat, naiz eta behar duen ere natoren blokea, eta bar. Eta gainera lortzen ari dira apur bat oligarkiaren edo eliten laguntza ekonomikoa, ematen du Trumpek karisma eukiko duela, eta niri ematen dit kriston nazka, baina jendeari igual ez. Eta bueno, orokorran ematen ari da ere tokia nazionalismo berri bati, hainbatetan aipatu dugu izan daiteke ere sarbidea fasismo berri baterako. Guztiz, ideia horietatik ideia fasistetarako saltoa evidentea da. Baina hauek egiten dute politika neoliberala disimulatu gabe. Oso garbi uzten dute nahi dutena eta zuzenean egiten dute. Eta gainera horrek ematen du indarra esan duguna, kulturalki fasismo ideia fasistak indartzeko. Ez gero daukagu beste talde bat, berdina egiten duena, baina ezin duela erain agerikoan egin eta mozorrotu behar duela apur bat. Deituko diegu globalistak. Hemen, bueno, Europar batasuneko hainbat posizio bertan daude, eta bar. Hauek nahi dutena da, Europaren hegemonia mantendu, argi eta garbi ezin dute, tendentzia historikoa ez delako, edo ez doalako horretara. Eta bai saltzen dut apur bat ideia de gerra kanpotik dator, dagor Putin maltsurra, gu defendatu behar gara, prestatu behar gara datorrenerako, eta ez da gu gaudela hori bera sustatzen, hirugarren mundu gerra, daude como keska bat sortzen, eta ematen du eurek direla arduratsuak, eurek egingo diotela aurre egoerari, lagotelako ardura. Gerra nire esaten zen, gerra bat, gerra guztiak amaituko dituena. Hau da apur bat, armatuko gara gerra ebitatzeko eta diskurso guzti hori. Eta bai armatu bargarela gerra ebitatzeko komunistak. Baina beste norbait eta beste helburu batekin, bai guztiz. Eta hori, hauek egiten dutena da europeismoa babestu, politika interbentzionistak egin, Ukrainian egiten ari den interbentzio, eta bar. Dira progreagoak, adibidez Pedro Sánchez bat, eta progreagoak direnez, eskutatu behar dituzte euren benetako intentzioak, eskutatu behar dute benetan Europa armatzen ari direla, lehen esan duguna adibide zinarria horrekin. Baina batak zein besteak azken finean berdina egiten dute, naiz eta estrategia desberdinarekin, eta naiz eta, sobre todo, diskurtso eta mozorro desberdinarekin. Biek egin dute eskalada belikoaren gorakadaren alde, ikusten ari dira nola ekialde hurbilan ari diren gatazkoiek guztiak puzten, aipatu genuen eta landu genuen ere 3. saioan Palestinan egiten ari diren sarraskia, non guztiak konplizak diren, eta bar. Adibidez, Espainian ere, 2019-2023 urteen artean, 194 igo zen gerraren esportazioa Pedro Sánchezen gobernupean. Eta biek ere egin dute gastu publikoaren murrizketa bat, austeritateari dira sustatzen, deitzen dute nola deitzen da, paquetes de recortes. Hori ere, pakete de recortes ematen du, Leroy Merlineko pakete bat egiteko eskulanak zuretzean. Mai bat egiteko gertzen zizten piezak. Bueno, beste hitz bat kamuflatzeko benetan gertatzen ari dena. Eta joko honetan sartzen da oso interesgarria, 3. figura bat ematen duela, zuzenean dagoela gerraren aurka, edo zuzenean egiten duela gerraren berrarmatzearen aurka dela sozialdemokrazia. Hemen sartu dezakegu Podemos, sortu dezakegu EH Bildu bat, eta bar, nahi dute erakutsi edo nahi dute eman itxura bat daudela como berrarmatzearen kontsentsutik kanpo, eurek ez daukatela zerikusirik bertan, eta bar. Bai egiten dute Europaren autonomiaren alde, Europar batasuna ikusten dute organo garrantzitsu bat bezala. Bai, aurrerakoi bezala, eta baliatu bezakete egin estatu batuen aurkako diskurso bat, zinetan ez gara izan bar estatu batutako dependienteak, euki behar dugu hemen gure rollo propioa. Bai, politika eraldatzaile eta retorika guzti hori, eta batez ere, eurek egiten dutena da, kokatu apur bat, gerra versus ongizate estatua, edo horrelako bakezaletasunaren ideia bat. Hitlerrek esaten Hitlerrek esan zuen, kainoiek indartsu egingo gaituzte
gurinak gizen, en plan, inbertitu behar dela armetan, eta ez horren beste janarian, ez horren beste herrian, eta bar. Orduan hori, nahi dutena egin hauek da, antzinako ongizate estatura buelta bat, eta ematen du hori, kapitalismoa dela, como norberaren borondaten araberako zeo zer, ez da inbertitu behar armetan, inbertitu behar da liburuetan. Ez da inbertitu behar bombetan, inbertitu behar da osasun gintza publikoan. Ba oso polita Paulo Coelhoren liburu batentzako, baina... Ez da inerreza. Hori da, eta errealitateak gainera, errealitatearen dinamikak kontrakora garamatza. Gauza bat da, zuk zer esaten duzun, eta beste gauza bat da, zure proiektu politikoak zer elikatzen duen. Eta klaro, inbertitu barko zela, edo gizarteak sustatu barko lukela zerbitzu osasun kalitatezko eta unibertsal bat. Baina haiek esaten dutenaren atzean ez dago horretarako aukera errealik. Bai. Eta esaten duguna, guk ez dugu ongizate estatu batera bueltatu nahi, argi dagoelako ongizate estaturako baldintzak ez daudela. Eta esaten dute gainera, ez direla, politika horiek ez direla aurrera eramaten, ez dagoelako dirurik, horrelako gestio txar bat dagoelako, ez dagoena euren kontrolpean, eta bar. Baina, karo, kapitalismoan ere, aberastasuna ez da dirua duena. Edo aberatsa ez da dirua duen horrek, baizik eta aberastasun gehiago metatu dezaken pertsona hori, hori da, aberastasunaren sortzeko gaitasun hori. Eta gaur egun garbi ikusten ari da, gerra dela aberastasuna sortzeko metodoa, gerra da inbertsio bat nonzuk jartzen duzun dirua eta gero bueltatuko zaizun, eta gaur-gaurko esan duguna krisitik ateratzeko gerra da sustatuko dena, eta alderdi sozialdemokrata hauek daude kondenatuta egitera ez dakit nola itzen da futbolan el que te rellena la botella. Utillero da. Utillero lana, osea, ja Europar batasuna bada Trumpen utilleroa, sozialdemokrazia izango da Europar batasunaren utilleroa, eta daude guztiz kondenatuta onartzera euren aurrekontuak. Eta benetan kontra egongo balira, ikus daitezela neurri horiek, aurrekontu militarra igo da 2.000 milioiera arte. Inork ez du esan... inork ez du bere posizioa bildu da horrelako ambiguotasun batean hitz egiten, bueno, eta gainera ez da lehenengo aldia sozialdemokraziak gerrarako apostua egiten duela. Hori ikusi genuen bigarren internazionaleko eztabaidetan, nola gerra baino lehen. Lehenengo mundu gerra baino lehen. Hori, bigarren internazionalan hori lehenengo mundu gerra baino lehen, nola ematen zuen internazionaleko guztiek argi zeukatela, gerran etzela parte hartu behar, gerrak burgesiak auspotzen zuela eta langile klasea eramaten zuela frontetara, hiltzeko eta bar, egin zen autu bat aktiboki gerran ez parte hartzeko, greba orokorrak, benetako resistentzia, eta nola momentu batean, heldu zenean gerra, sozialdemokraziaren traizio bat egon zen, hor daukagu Alemaniarako alderdi sozialdemokratan, Frantzian, Belgikan ere gertatu zen, eta azkenean egon zen sektore bat, burgesia nazionalaren interesak jarri zituen langile klase internazionalaren interesen gainetik. Bai, eta ziurrenik ez dela momentuko traizio bat ere, derrepente aile gaiztoak zirela eta traizio egin zutela, baizik eta zure proiektua baldin bada zure herrialdean egotea termino kapitalistetan, gizarte ongizate bat, osan hartuko duzu azken finean hori. Eta nire ustez hori zen gaurko kapituloan landu nahi genuen zerbait. Zentzu komun kapitalistak normalizatzen du, claro, jende ez dago gerraren alde, inork ez du frentean hil nahi, edo inork ez du egora horretan aurkitu nahi bere burua ez da bere inguruko inor. Baina onartzen badituzu jokuaren arauak esango duzu, claro. Ez que etxaila badator, guk ere ikusi dugu ere kalean galdetu dugunean, claro, besteak armatzen badira zerretik ez gara gu armatuko. Da, zentzu komun hori, da, ari dena biratzen, pues, termino guzti hauek onartzera. Eta 1000 aldiz esan dugu zentzu komunaren eroian orden, Jordi Wild, nik imaginatzen dut Jordi Wild esaten bideo bat kamerari begira, alistaten la marina. Osea, bera izango da renetariko hori esaten. Eta zentzu komunaren izenean, ziurrenik ez du esango Espainiaren gatik eta ez da gizaren gatik, esango du hau mantendu behar delako, ez da gizer, bakea esartzeko, eta horrela jango du marroia, ez da gizaren esan. Eta azkenean bakesaletasun horrekin egiten dena da gerra elikatu proiektu horren bitartez. Eta hori Luxemburgok esaten zuen ere, eztabaida horien arira, bake iraunkorraren ideia hori ez dela posiblea, gainera Europan garai horretan eta horren ostean ere mantendu ahal izan da, baina Europan bakea egon denean izan da, beste herrialde guztietan bakea ezin izan delako egon, sakeoak egon direlako, gerrak egon direlako,
eta bar, eta ikusten dugu kapitalismoan, edo dago gerra, edo dago gerrarako prestaketa. Ez dago bake posiblerik kapitalismoaren barruan, eta ikusten dugu nola gerrak ez duen etenik. Ez badago hemen beste toki batean egongo da, eta edozein momentutan hemen ere gerta daiteke kapitalismoaren dinamikek horretara eramaten gaituztelako ere. Ikusten ari gara, zoritxarrez. Hori da. Eta zentzu horretan antibelizismoa eta bakezaletasuna ez dira berdina. Antibelizista izatea izango litzateke ulertzea gerrarekin amaitzeko modu bakarra, esaten duen bezala rapero batek abesti batean, gerrari gerra. Justo nuen, porque hostias no se acaba ya la puta guerra. Espero nuen hor... Bueno, hori da visionario bat. Profeta bat. Hori da. Azkenean, gerrarekin amaitzeko modu bakarra da, gerrak sortzen dituen sistemarekin amaitzea, dela sistema kapitalista. Bai. Eta agian bai ikasi barko. Bueno, ez que ez dut esango. Sí. Vale, orduan hori. Esan dugun bezala lehen, egoera nahiko larria da. Bai. Ez dugu tratatu nahi alarmismo batetik, baina bai alarma batetik. Osea, egoera ez da txantzetan ibiltzeko modukoa. Txantza gutxi. Hori da, eta ja ipatu dugu zelako distantziatik ikusten ari garen orokorrean errealitatea. Larria da, imaginatu benetan zerbait, osea, gertuko zerbait eta aldi berean, jo que se, telebistan jarraitzen dute programik normal, ez que hori gertatuko da, ez? Osea, gauzak ja gertatzen ari dira munduan, eta daukagu beste entretenimendu dosi guzti hori, anulatzen diguna gaitasuna parte hartzeko, ez dakit parte hartzeko adukitzeko, posizio bat hartzeko. Bai, eta jarraituko du, bueno, ari dira bombak botatzen, baina orain meteorologia, egingo du euria, nire ze importa zait euria. Aurrean pentsatu nuen, gauzak itzuz gartzen direnean, jarri barko dutela, ordu beteko meteorologia programa bat, ez ebitatzeko notizietan abizatzeko hemendik 5 hilabetetara... Bai, edo detaile supertxikiak, tipo, bai, eta odei honek ikusi ze forma berezia duen, eta bitartean... Osea, oso pentsaban horrela izan zen, baina duela asko zenuen ikusten el tiempo, telebistan, eta zenuen, wow, zer da. Bueno, ez da gitzikoaz. Ana Urrutia enkubritzen gerra, bueno, ezakila dagoen hor. Bueno, beraz, ikusten duguna da orokorrean, identifikatu behar dugula zein den arazoen erroa, ez da hiru aberats sororen perlada bat eta horregatik sufrituko du mundu guztiak, baizik eta kapitalismoaren dinamika propio bat da. Bai, leia ekonomikoak, hori da. Momentu batean egiten du leia armatua. Edo momentu guztietan dauka eta momentu batzuetan areagotzen da edo palpableago egiten da. Orduan hori, ez da posible kapitalismo baketsu baten ideia, ez da errealista ongizate estatu bat mantentzea, errealista bakarra... Da beti izango dela relatiboa, baina batzuentzako besteen miseren oinarritua. Hori da. Orduan, ongizate unibertsala lortzeko errealista den gauza bakarra da... Klase gizartea amaitzea. Hori da, klase gizartea amaitzea. Eta zentzu horretan ere fasismoa izaten ari da oztopo nagusi bat, eta da hankan daukagun zapata handiena, eta paretik kendu behar den lehenengoa, egiten duenako dela kapa proletarizatua kanporatu, langile klasea bere artean etxaitu, eskubide politikoen galeran ekarpena egin. Eta edatzen den diskurso nazionalista basati guzti hori gukura defendatu, bai kanpoan dagoen etxaien aurka eta barruko etxaien aurka, zuk esan bezala direla, kapa proletarionak, bai, askotan atera diren ideiak. Eta orokorrean, gerrari aurre egingo basaio izango da langile klasea antolatu batekin, internazionalki gai izango dena, sistema honekin amaitzeko gerrara kondenatzen gaituena, horretara bidean, lehenengo gauza izango litzateke gerra kulturalki borrokatzea, jendeari ulertaraztea, zezentzu daukan derrigorrezko soldaduzka aplikatzea, gizartaren militarizazio guzti hau salatzea. Eta burgesen gerra ez dela gure gerra, eta gerra eramango dituztenak, garamatzatela hien interesen alde, baina ez direla gure interes berdina. Eta erabiliko dutela edozen diskurso hori zinestarazteko, baina ez dela... Osea, gerran gorputza jartzen dituena da langile klasea, eta dago bere agintarien interesen alde borrokan. Bai, eta beratzen gerran pobrak hiltzen dira. Trafiko honetarikoa. Osea, gerran dauden eriotzak eta zonta. Bueno, orduan orokorrean, langile klasea antolatu behar dela, antolakunde zabalak eratu behar ditugula datorrenari aurre egiteko, eta zentzu horretan esan dugu. Lehenengo aurrera pausua da, kontzientzia sortzea, alik eta jende gehienarekin hitz egitea, kulturalki intervenitzea. Eta seinalatzea zeintzu direna jentea gerrara matzatena. Gero eta gehiago ikusiko ditugu ekonomiaren militarizazio bat, edo ez dakit nola esan, gero eta enpresa gehiago jarriko direla horretara, eta hor ardurak seinalatu behar dira, eta mediok betetzen duten papera, Jordi Wildek beteko duen papera, ez. Agian ez, baina hipotesi bezala, medioek betetzen duten papera gerra zuritzean hori seinalatu behar da fijo. Eta gerra beti egon da,
eta beti egongo da kapitalismoaren barruan, baina horrek ez du esan nahi, oraingo egoera ez denek bereziki larria, eta dagoela arrisku bat benetan langile klase osoa, eta bereziki gazteak gainera, kondenatuak izateko frontera joateko. Zentzu horretan, kaleko mobilizazioa berraktibatu behar da, antolakuntza berraktibatu behar da, eta sozialismoaren aldarria maigaineratu behar da, inoiz baino presentzia handiagoa daukalako, eta inoiz baino errealistagoa izan behar delako. Bai, eta lehen kalean ere hitz egin dugu, lehen ze insumiso mugimendua, nola ereduarriak izan ziren, desnormalizatzen soldaduzkarako beharra, niri beldura maten dit gaur egun zein izango den egoera hori gertatzen bada, eta ze nundo kaun burua, beste egin dara esan. Bai, beste askotan bezala gerrak daudelako, baina beste momentu batzuekin konparatuta ez dagoelako langile klase benetan antolatuta. Orduan horretarako aurrera pausuak eman behar dira. Zentzu horretan, gonbidapen bat mundu guztiari, maiatzaren batean, EHKS, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak mobilizazio bat deitu du, Bilbon, ordu batetan, Jesusen Bihotza plazatik, gerra imperialistari ez, Europako estatuen berrarmatzearen aurka lelopean. Ikusiko zaituztegu bertan. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Belarri Jana.